Kaixo, ni olaia naiz. Eta aurrek urtean sormunak lehiaketan parte hartu nuen, eta irabazetako bat izan nintzen, eta nator pixka, ba, nire esperientzia kontatzea. Bueno, sormunak lehiaketa horretxeko udalak sortutako lehiaketa bada, eta aurrek urtean nintzen lehenengo edizioa. Lehiaketa honen helburua da, herriko gaztek animatzea ba, sormenan bidez, haien proiektu personal bat sortzea. Euskeraz izan behar dana. Eta, bueno, nire kasun, nik kanta batzuk egitea aukeratu nun, eta kanta hori grabatzea, baino proiektuk eraskotarikok izan daizke. Adibidez, bazakiten daiteke film labur bat, argazki sesio bat edo, indaike, idazlan bat, liburu bat, bertso bat, mekanikarekin harremona auken zerbait, bueno, pixkat buruatzen zaizuna, ez? Eta ba hoxe zu apuntatzea eta aurretxoko udalak ikusten badu proiektu hau zentzuduna dela, bajarriko ditu baliabidek proiektu hau aurrera aterizateko. Nire kasun esan duten bezala, bueno, nik bi kanta pertsonal nituen, nik indakok, eta aurkeztu nintzen alde batetik kanta batekin individualki eta bestalde beste kanta batekin taldeka. Bueno, aurretxoko udalai esker, behaiek jarri zituzten baliabidei esker, Bergarako estudio baten ibili ginean kantako grabatzen eta gutzak izan zen kriston aukera. Kriston aukera daukeuna adinakin ondio ez da erresa ba, bai diru kontuen gatik, bai hauendik ba, siberri ere alako eta abar ba, ez da bat erresa estudio baten grabatzen ibiltzea eta ba, olako aukera bat eukitzea hain gaztek izan da eta gaina ba, behaiek jarrita dirua eta baliabidek gutzako kristona izan zen, bai ikasteko, bai esperientzia bezala, bai... Bazakit, azkenean amets bat bete genuen, ez horrekin. Gero horren harira, ba, bueno, kanta horiek Ilgorri taldearen izenen Spotia igotzea posibil izan genuen, eta oso pozik gare amets bat bete deu, eta oso oso eskertuta horretxuko dala, olako aukera bat emateagatik. Orduan ba ez dakit eskerrak ematea eta egia esan ba bueno zure guztik animatzea holako esperientzia baten parte izateko ze azken finean ez di holako esperientzia asko eta aukera asko aurkitzen eta ba ez dakit holako kaiatzen dienen ba aprobetxa egin behar die. Eta gu behintzat oso eskertuta gare eta ilusio handi zartutako proiektu bat izan da. Asi que hoxe, guztik animatzen zaituzte proiektu honetan parte hartzea. Asi que hoxe. Hala, animau! Aio!